ongi etorri Donostiako Zinemaldiaren 78 edizioko prentsa horrekora, eta gaur Akelarre filmeari buruz hitz egingo dugu. Y para esto tenemos aquí al... Horretarako bertan dugu taldea, Amaia Berasturi, aktorea, Les Brendemur, aktorea, Pablo Agüero, zuzendaria, eta ekoizleak, Koldo Zuazua, Iker Ganuza eta Pres Gemel. Hasi aurretik, galdera bat bota nahi nuke, batez ere zuzendariari egin nahi nioke. Nola amaitzen du Mendoza, Argentinako norbait Euskal Herriko film bat gidatzen euskeraz, gaztelaniaz, historia oso luzea da, ez dakit nola laburtu. Ikerlan bat dago, errebelazio bat izan nuen, historiagile frantses baten liburu bat irakurri bai nuen, eta bertan sorgina ikusten zen emakume errebelde eta sarri baten moduan, eta irakurketa horrek izugarri hunkitu ninduen. Eta ni Patagonian hasi nintzen, oianean, basoan, eta bizirauteko borroka hori, testu inguru sozial zail batean eta horrek ere hitz egiten zerbait esaten zidan, ez? Eta gero sorgine bizi izan zen Amerikan, European eta eta hortik iritsi nintzen Euskal Herriaren kasu zehatzera, arrazio ezberdinagatik, resistentzia handiena jarri zuelako, ze beste batzuk kataroak, bretoiak edo desagertu egin ziren edo hizkuntza galdu zuten. Eta bereziki epaile batek, Pierre Delangrek, eguneroko bat idatzi zuelako, beste zenbaitek egin zuen bezala baita ere. Baina zoramenia poetiko bate zeukana izan zen Pierre Delangre, hori hemen iparralden egon zena, eta horrelako dimentsio metafisikoago bat eman zion sorgineiza horri, ezta? Eta aldi berean oso politikoa, eta hori interesatzen zitzaidan, hala iritsi nintzen Euskal Herrira. Eta proiektuaren, garapenaren 10 urtean zehar, hasi nintzen, gero eta gehiago, bidaiatzen ona, elikatzen hasi nintzen, jendearekin bat egiten, eta tokiko ikerlan bat ere egin nuen, eta euskalduntzen joan nintzen, 10 urte horietan zehar. Eskerrik asko, baren galderak hartuko ditugu. Badaukagu bat. Hola. Kaixo. Emakumeari galdetu nion. Nola eraman duzu eszena hain gogor horietan, ni lurrera begira egon naiz, eta ez dut pentsatu egin nahi nola atera zaren zu. Bai, egia da, kontzentrazio lan handia dagoela hor, baina testu inguruak laguntzen dizu, soto batean geunden, giroa berez tentsio handiokoa zen, eta noski egoera horretan errazagoa sartzea, baina nik ere banitu nire uneak bakarrik egotekoak, kontzentratzekoak, eta pertsonaian asko sartzen nintzenean, sufritu egiten genuen kako txartean, baina gero entzuten duzunean, utzi, moztu, orduina pasatzen da, ez? Orduan jakin beharra dago nola sartuta, nola atera. Zuzendariari. Jakin nahi nuke zer referentzia dokumentalak edo piktorikoak izan dituzun filma begiteko. Eta gero aktorei, Alexi eta Maiari. Nola izan zen sorkuntza prozesua, dokumentazio lan bat egon behar zen, edo nola adierazten zieten protagonistak edo pertsonaia nolakoa ziren. Ni irakurtzen hasi nintzen. Sorgile izaz egintzen guztia irakurtzen eta ikusten hasi nintzen. Eta orduan erreferentziak izan ziren gehiago zer etzen egin behar, zentzu negatiboan. Ze azkenean ikusi nuen, ondoriozatu nuen,
garai bati buruz daukagun ideia klixe bat dela, topiko bat dela, batetik bestera pasatzen joaten direna. Ez daukagu benetako jendea nolakoa zen, 17. Mendean nola hitz egin zuten, eta bar, hor kartoizkoak izan litezken oso irudi zurruna dauzkagu. Errekonstrukzio historikoak dira, esan bezala klixe bihurtzen direnak, film batetik hurrengora pasatzen direnak eta elkarri kopiatzen dizkiogunak. Beraz, hasteko horrekin hautsi behar nuen, ez? Eta benetako autoretza eman behar nion eta denboraz kanpo utzi behar nuen. Harago joan behar nuen. Noski, errespetatu nahi nuen benetan badakigun hori, ezta? Baina pertsonaien autoretza garatu behar nuen. Beraz, erreferentzia badauzkagu, baina saiatu gara zerbait berria sortzen, identifikagarria izango dena. Eta bisualki ere nituen filmak hartu referentzia gisa gehiago izan dira margolanak, barroko garaikoa, garai hortan gertatzen baldin bada, gertatzen baita film hau. Argia ere ikaragarri interesatzen zait, hori asko aztertzen dut, baina film honetan ere buruari galarazi nion margolanak sortzea, ez? Giruak sortzen saiatu nintzen. Dekorateari dagokionez, hor ikusten nuen aktoren koreografia zein den eta argia nola sartu hor, bisuala den hori ondorio gisa etorri zen. Nola sartzen zen argia soto horretatik, nola mugitzen den kamera aktoren artean, eta bar. Baina lehentasuna beti aktorengan jarrita, naturaltasuna, eta gertatzen ari den horren indarra. Eta horrek ekarri zuen lengoaia bat, hizkuntza propio bat. Kaixo. Maskara jetxe egingo du, bestela ez baitakit hitz egiten. Nik dokumentazio lan bat egin nuen, Pierre Delangren idazki hori irakurri nuen, referentzia gisa erabili nuen, ulertzeko zenolako teoria pseudo-zientifikoak zeuden sorgin bat antzemateko. Eta nola egon beti adi xehetasun txikienari ere. Beraz, pertsonaia bat sortu eraiki behar nuen, behar hori sentitzen nuen, pseudo zientifikoa izan behar zuen, objektibotasun itxura bat izango zuena, baina erabat ezabatzen dena pertsonaiaren subjektibotasunaren ondorioz. Bestalde, artista puntu bat ere badauka, ez da, edertasuna eta sotiltasuna antzemateko gai dena, naturan eta naturaren alderdi guztietan. Pertsonaiaren pasioak grinak horra egin behar zuen. Pablorekin horretaz eztabaidatu genuen, alegia nola hurbildu, nondik hurbildu pertsonaiari, zenolako pertsonaia eraiki behar genuen, begiradak, ahotsa eta bar, ez dakit, leku oso berezian kokatu behar zuen. Nolabait Herzog eta Kinskiren kolonizatzaile haien antza edo izan zezaketen, nolabait dana ezabatu zezaketenak, ez? Baino aldi berean sentiberetasun berezi bat zutena bestekin ez empatizatzeko. Beraz, pertsonaia oso gozoa zein, zuku handia ateratzeko modua zegoen. Eta orduan, filmaketan zehar bi modu ezberdin landu genituen, bat naturalagoa eta bestea gain aktuagoa edo. Eta azken batean, aktore batentzat, gozamena da interpretazio mota horiek lantzea, ez da, ia karikaturara zaramatzana, ez? Kasu honetan egin izan duan bezala. Pertsonaia horren hasieran egoera errealistak daude, baina deliri horretara, ez oramen horretara eramateko gaitasuna ematen dizu, bestelako emozio bat sentitzekoa, azpimarratuagoa. Nik ere maskarak egin dut, lehen trabatu egin baina iz.
Gidoia iritsi zitzaidenean pentsatu nuen 1609 urtea, bueno, dokumentazio bat bilatzen dut, zein zen testu inguru soziala, kulturala eta bar. Orduan, Pablo ezagutu nuenean, esan zidan, hau atemporala izan zitekeela. Eta hori asko gustatu zitzaidan. Pentsarazi zidan benetan hau edozein momentutan gerta daitekeela eta horregatik ez dela beharrezkoa pertsonai hori garai jakin batean kokatzea. Pertsonaia berbera gara, pertsonak berbera gara duela hainbeste urte eta orain proposamen hori asko gustatu zitzaidan. Gero oso argi geneukan pertsona libre askea behar zuela, gauzak nahi dituenean eta nahi zituen moduan egin behar zituela, eta, bueno, garai hortan ezin zela hori egiten. Eta orduan, nik prestaketa lanean 8 hartu nuen oinarri, ez da? Iruditzen zait ana badala pixka bat, baina bestalde, bueno, baditu inozentzia puntu batzuk, ausarta bada, oso konplexua da pertsonaia. Beraz, nik uste dut oso garrantzitsua zela alderdi basati hori, ez da, animaliatik hartutakoa. Eta gero ja, hortik aurrera, jolastera joaten ginen, filmaketara, lankidekin egotera, eta bar oso ondo funtzionatu du, bertatik bertara elkarrekin egotea, bi kamerarekin lan egitea, horrek laguntzen du erantzuna jasotzera, etengabeko harreman hori, hartu eta emate hori ikusten delako, asko gustatu zait horrela lan egitea. Osamena da, ze une jakin batean bi aurpegi dauzkagu, bi alderdi eta erantzuna erreala da. Nik uste aldagai natural hori hor egon dela, naiz eta gero eraikitze bat egon dan, ez? Eta azkenean, eszenara joan behar genuen eta jokatu egin behar genuen, eta nahiko basatia zen hori bera. Bai, Ana eta Otsoa, bai. Eixo, talde osoari galdetuko nioke, zein izan da erronka tekniko handiena film hau prestatzerakoan, eszenaren bate filmatzerakoan, eta zorionak filmarengatik. Neurri batean, akelarrearen eszena hori, eta koreografia eta musika eraikitzea, neska talde batek egin behar zuena, basoan, kantuan, musika tresnak erabiltzen zituztenak, elkarri kateatuta, suaren bueltan, eta horrek guztia koherentzia bat mantentzea. Gero eta konplexuagoa bihurtzen joan zen, jantziak sortzen ziren, adarrak, adaskak erabiltzen ziren, aldi berean elkarri lotuta kateatuta zeuden, eta bar, hor prozesu oso luze egin genuen. Kantuan ikasi behar izan zen, dantzan ebai, musika, bir konposatu behar zen. Eta zenbaitetan zineman gauzak oso perfektuak egiten dira, ez da, playback batean, eta bar. Edo, beste muturrean, litzateke zer ulertuko. Beraz, hor prozesu bat egon zen, ez dakit, ekoizlea zerbait esan lezake. Dana estudioan grabatu genuen, gero pinganilloa jarri genituen, playback egin genuen, baina zuzeneko soinuare hartzen nuen, eta berak esaten zian, baina nola, pinganilloak estudioa pagatu dizkitzut, eta orain benetakoa nahi dezu, gero arnasketa eta bar, hori grabatzea joan behar izan genuen berriro estudiara, baina horri guztiari esker geruza multzo bat lortu genuen eta oso ondo kontrolatutako pista asko dauzkagu eta irudiaren ikuspegi ezberdinak. Eta horrela, errealismoa uztartzen dugu estudioko nasketa baten kontrolarekin, eta hor ikusten zu zehatz-mehatz entzun nahi duzun momentu bakoitzean. Beraz, hor dago fisikoa, soinuari buruzkoa hori guztia konplexua izan da, eta gainera progresio dramatiko bat sortu behar zen. Nire ustez hori izan zen konplexuena. Nik uste dut erantzun duela. Horri erantziko nioke lokalizazioak, ez da? Horre itsaslabarretan lan egin behar izan genuen,
ze Marinelen Andreak ziren, emazteak ziren edo, eta askotan hori gauean filmatu behar izaten genuen, eta hor, dantza, sua, hori dana lortzeko ere, alako trikimailu batzuk erabili behar izan genituen, estena itsasotik gertu kokatzeko. Benetan ez baitago bertan ez da, gero ala badirudi ere. Urbasan grabatuta dago, Barrikako itsaslabarrak eta barra horiek dira zinemaren gezurtxoak, ez da. Iker Fred, zerbait erantzi nahi duzue, ekoizpenen ikuspegitik ikusi dituzuen zailtasunai. Ez nik uste aipatu dituzten bi horiek direla behar bada garrantzitsuenak asko egoten dira. Gero kastina ere prozesu konplexua izan zen. Ze Pablok oso baldintza zehatza jarri zituen freskotasuna, alderdi pixkat basati hori, protagonistek izan behar zutenak, ez zuten profesionalak izan behar, edo behintzat ez zuten kotsatuta egon behar, antzeslan trikimailu horiekin, eta prozesu luze izan zen, urtebete, urte eta piku, eman genuen Euskal Herria osoan neskak ikusi genituen, probak egin genituen, azkenean 6 horiek aukeratu genituen arte, esango nuke oso ondo daudela, hori ere konplexua izan zen. Ni beste zerbaitean txiko nuke, nazioarteko koprodukzioa Parisen sortu zen, gero Euskadira joan zen, Euskaditik Bretañara joan zen eta Bretañatik Buenos Aireseraino, beraz, koprodukzio bat da, 3 herrialde parte hartzen dute, ekoiztetxe ezberdinek, hemen Frantzian eta Argentinan, beraz hori eraikitzea oso prozesua izan da, oso konplexua izan da, baina gero oso harro gaude atera den lanarekin, ez? Bai, ekoizleak denok, konplexua izan da, zaila izan da, baina emaitza, ona, positiboa izan da. Fred? Zerbait erantzi nahi duzu? Frantsesez egingo dut, labur. Bai, konplexua izan zen. Bukatzeko esango nuke iruditzen zaidala, zoragarria dela, Pablorentzat oso bide luze izan dela, filma idazten hasi zenetik ekoitzi zuen arte, baina gaur egun nazioarteko koproduzioari esker, autore film konprometitua lortu dugula uste dut. Gauza asko esan behar ditu eta oso film garrantzitsua da eta oso berri ona da zinemarentzat eta ederra da hemen zinemaldian aurkeztu ahal izatea. Bi galdera. Bat Amaiarentzat eta bestea Pablorentzat. Amaiari lehena, pertsonaia prestatzeko garaian zerbait aurkitu zenuen empatia eragin zizuna emakume zaren aldetik zure pertsonaiari begira. Eta Pablori galdetu nahi nioke uste duen film hau ignorantziaren kontrako borroka moduko bat ote den gaur egun islatuta ikusi dezakeguna. Bizi garen mundu honen isla izan ote daitekeen, naiz eta historia bera 1609koa izan. Eskerrik asko. Empatiari buruz. Bai, Ikerrek esandakoari erantziko nuke, esan dute ez, kastinean, aktoreak ez ziren neskak nahi zituztela, eta nik jada film bat egina neukan, eta nik kastinean, beste pertsonaia bat prestatzen nintzen, ez? Pixka bat Pablok ikusezan, edo ustezezan ni basatia nintzela, eta pixka bat trikimailu hori erabili nuen, ez? Pentsazezan pixka bat basatia bintzaban nintzela, ez dakit hori lortu nuen, bururatu zitzen, oinutzi jarriko naiz, ez? Eta saiatu nintzen pertsonaia horretan sartzen, alik eta gehien urtebete pasatu genuen, eta horrek asko lagundu zuen. Zen naiz eta filma
3 hilabete lehenago entsaiatzen hasi ginen, castingak urte bete lehenago hasiak ziren, eta horrek asko lagundu ziren sartzen. Eta entseguetan ere saiatzen itzan etengabe eraikitzen, proposatzen, nik hasieran nenion ere buru hori antzekotasunek ikusten, baina gero gauzak lotzen hasten zea, eta azkenean emakume naizen aldetik, noski, badira gauza batzuk, atemporala den zerbaitetan, pertsonaiari lotzen nauena. Mundu patriarkal batean bizi gara, oraindik ere, eta ni zorionekoa naiz, nahi dudan egin dezakedalako, baina ez da 100% gizon batek egin dezakena. Eta alde horretatik Anaren ganako empatia sentitzen dut. Antzekotasunei dagokionez, Ana bizizalea da, energia asko dauka, parte hori ez da gehiagirik ikusten, ze azkenean soto batean gaude, eta hor gaizki esan da, kakaren erdian bizi zara, ez da? Baina bukaeraino, naiz eta hiltzeko puntuan egon, beti bilatzen du txantxaren bat, edo soineko der bat, edo ondo pasatzen saiatzen da, naiz eta une gogorrenetan, ez? Ni naiz hain horrelakoa, baina ni ere saiatzen naiz, disfrutatzen, gozatzen, ondo pasatzen, eta komunean hori izan dezakegu, baina noski naiz hain ausarta, ez da horrek eman ere, zenbaitetan lotxagabeare izan daiteke, ia edukazio txarrekoa, baina hori, graziosoa, barregarria ere bada, eta hori gerora, horretaz gerora jabetu naiz, ez? Pentsatu dut, behar bada izango dut zerbait komunean. Bai, hankari begira nago, bai, hanka betxi dut, zaldi gainean ibili naizelako, bai, naturarekin harreman hori nik ere badaukat, asko gustatzen zait hondartzara joatea neguan, hemendira joaten naiz, oso aktiboa naiz, zaldi gainean ibiltzea ere gustatzen zait, beraz, tira, badaude gauza batzuk, aman komunean dauzkaguna, baina gero eraikitzen lan bat ere egon da, kontraste bat egon dadin. Eta Anak gainera jokoa ematen du, pertsonaia zabala da, berak pertsonaia bat eraikitzen du filmaren barruan ere, beraz, esan bezala jokoa handia ematen du, eta izugarri gozatu dut. Beste galdera, nien itzen saiatu ispilu moduan sortzen gaurko egoerari begira, baina bai terrorearen aldeko ziketa hori, mendeetan nozitu izan duguna, idatzita dagoena, inkizidoren egunerokoetan dauden eta bar. Jendea behartzen zen elkar salatzeko eta hori egin ezean zuk ere zigorra jasoko zenuen, horrelako sistema moral oso bat eraiki zen, eta mende luzeetan zehar gertatu zen hori. Jazarpenak egon dira, eta ohitura ezberdinak zeuden pertsonak desagerrazi zituzten. Santuen mitoak sortu ziren, erromatarrei aurre egin zietenak, baina bestalde historiatik desagerrazi egiten dira, beste pertsona batzuek erre zituzten gorputzak, etxeak, epaiketetako gertaerak esateko, ez ziren existitu izan. Ez da horrela, ez da, bizirik zeuden, bizi ziren, eta neurri batean gure pentsamenduaren antzekoago den pentsa molde bat zeukaten beraiek. Eta horregatik nik uste dute une fundatzaile bate izan zela. Giltzarria izan zela, une ura, Europan eta Amerikan inposatu zen beste pentsamolde horri kontra egiteko. Kaixo guztioi. Lokalizazioa buruz galdetu behar nuen, baina Koldo erantzun duzu, ederrak ere ditu zaizkit. Pablori, galdetu nahiko nioke lankide batzuk horretaz hitz egin dugu. Ia badagoen helburu jakin bat ez erakusteko filmaren amaiera.
Alegia, azkenean Alex ari da kontatzen zer esaten ari den, Alexen pertsonaia, noski. Bai, bertsio asko egon dira, Gidoionen bertsio asko, filmatzen hasi baino 2 hilabete lehenago berri idatzi nuen, eta amaiera ezberdinak eztabaidatu genituen, estetikaren aldetik, moralaren aldetik, asko eztabaidatu genuen. Elkarrizketa bat dago hor. Frustragarria izan zitekeen bukaera hori, gero gehiago zentratzen baginen espektakuluan, behar bada sariotasuna galduko zuen. Beraz, zein da posizio zilegia? Norbaiti entzun nion amaiera zoriontsu bat dela, amaiera bera baino lehenago gertatzen dena, ez da, ez azkenean denok hiltzen gara, Telma y Luis neuzkan gogoan, ez, hor jauzi egiten dute, eta, amaiera zoriontsua da, zergatik, ez duzulako ikusten nola gero autoa amiltzen den eta bi gorpu daudenan, eta Sorgin Izak ezin zuen amaiera zoriontsu bat izan, baina ezin zitekeen besterik gabe Sorgin horiek sugarretan ikusi, hori hasieratik bagenekien hori gertatu zela. Eta horregatik hasieran erakutsi nituen emakumeak erretzen ari diren irudi hori. Hori hasieran uste dut eta gero esaten dut, hori eginda dago, orain historia kontatuko dizuet. Hor erabaki etiko eta estetiko bat dago. Zenbat erakutsi behar dugu eta zenbatez esperantza moduko bat usteko edo proiekzio bat, etorkizuna begirako proiekzio bat egiteko. Neurri batean biziraun zuten. Iruditeriaren bitartez, erresistentzia lan bat egiten dute irudipenaren bidez, imaginazioaren bidez. Eta, hor sentitzen dezu irudimen horri esker zerbait sortu zutela, zerbait eraiki zutela. Eta, askotan zinema komertzialean ikusi dugu hor benetan Sorginik egon izan ote zen ala ez, eta horrek eramango gintuen menderatzaileen diskursoekin jarraitzea, eta ezin nintzen hortan erori. Naiz eta behar bada ikuslea gusturago geratuko zen, eta arrakasta komertzial gehiago izango zen. Ez, hor bete beharretiko bat ere bazegoen. Eszenak idatzi genituen, ekoizleekin eraguzitako brainstormingak egin genituen, trenean gindoa zela ere, edo email bidez. Hor, saiatu ginen alderdi guztiak aztertzen, alde moralak, narratiboak, eta bar, eta, azkenean ondorio horretara iritsi ginen. Lokalizazioari buruz, esango nizuke, Saran filmatuta dago, Itziar sakonetan, Lagan, Barrikako Labarretan, Urbasan eta Lesakan. Horiek dira lokalizazio nagusiak. Ez ditugu idatzi bakarrik egin, 100 ordu inguru filmatu ditugu 90 minutuko film baterako, eta hor eszenak ezberdina dauzkat, neskak adibidez itsasoen erdian, uretik ateratzen diren bitartean kantua nola dauden, eta irudi politak dira, baina azkenen erabaki bat hartu behar da, alderdi estetikotik, narratibotik, eta baina esan bezala, bilaketa horretan asko eta asko filmatu genuen, estena asko eta asko. Baina autu bakoitzaren atzean, hausnarketa lan handia dago, eta horrek ere lan asko eman zien ekoizleei, jende asko geri zen, estenak ere bazire, baina azkenean kanpoan geratu ziren, ez? Ze pentsatu nuen azkenean, nahi enuen zerbaitetan erortzen ditzela iruditu zitzaidan, ez da, bira zenbat jende, bira nola jazten zen jendea, eta barrez. Eta alako batean pentsatu nuen, ez, hori ez da nik adierazi nahi duena, film
film honetan zentratu nahi dugu neska talde baten erresistentzian eta abenturan. Eta zenbaitetan horrek ekarri zuen eszena handiak kanpoan uztea. Asko gastatuta ere, esfortzuan, diruan, denboran eta bar. Baina, naiz eta hori egin, azkenean erabaki behar duzu zer dan benetan funtsezkoa, zerekin geratu behar duzun. Bukatze aldera beste pare bat galdera hartuko ditugu. Lehenbizi, mila esker, memoriaren ikuspetik egin duzun lanetik. Pablo, esan duzu erresistentziaz doala film hau, neska gaztek egiten dutena. Eta hor ikusi dut emakume oso sendoen indartsuen paperak, ez? Naiz eta entzerratuta egon hileak kendu eta bar oso sendoak dira, oso indartsuak. Orduan, ez dakitzen bateraino euskal matriarkatua kontuan izan duzuen, ez dakit horren berri izan duzuen, oinarri hartu duzuen, edo besterik gabe atera diren pertsonaiak atera diren. Eta gero, Kresala Zine Klubaren zeratxo bat neukan, bai eman berari, bai. Txapatxo batzuk dira Zine Klubaren oparitxo bat, denbora asko daramagu, hemen Donostian. Bai, izan zuen eragin bat. Urte asko eman nituen azterlanean eta liburutegi oso bat neukan horren inguruan, eta azkenean ordu terdiko film bat izan behar zuen, baina ezin zuen manifesto politiko bat izan, historio bat izan behar zuen, eska batzuei buruzkoa, entretenituko gaituena, eta noski lerro artean beste gauza batzuk sentitzen emango gaituena. Bueno, hortan datza zinemaren magia, ez da? Alegia, zenbat lan dagoen gidoi horretatik kanpo, ez? Ehun orriko gidoi baten alboetan zer dagoen, ez? Gidoiaren arkitekturan hor badira beste gauza batzuk agertzen ez direnak. Eta hoien artean, Euskal Herriaren nondik norakoa zegoen eta emakumeen zeregina zein zen, noski hori ez zitzaion botere zentrali gustatzen, beraz, badago gizarte horren eragina emakumeak karakterizatzerakoan. Eta, gero gizonen pertsonaiak ere pixkat komikoak ziren, ez? Esaten da, pertsonaiak alde hori da, gaizkileak modu komikoan tratatzen baldin badituzu, badirudi horrek desegonkortu bezala egiten zaitu dela, ez? Beldur gehiago ematen duela. Alex aipatu dute, ez dakit zerbait erantzi nahi duzun. Neri oso atsegina gertatu zitzaidan. Komikotasun maila horretara iristea. Ze gizonen pertsonaiak oso absurdoak dira. Paiazoak gara, ez da, agusto eta kontragusto bat. Desastre bat gara. Eta hori divertigarria iruditu zitzaidan, ez? Hor diskurtso oso argi bat zegoen, ez zegoen ambigotasunik hor. Alegia, gizonek boterea erabiltzen dute eta estatusa erabiltzen dute, kargua erabiltzen dute. Holako funtzionario aspertu batzuk dira, aspertuta daude bizitza osoan egin dutenaz, eta ez dakit pixka bat, antzezleak beren boloak egiten dituzte bezala, berai hauek sorginak erretzen dituzte. Horregatik hor, sinbolo bat sortu beharra zegoen diskurtso feminista baten alde. Pertsonaiak esaten dituen esaldi asko kosta egiten zitzaidan esatea, baina norbaitek egin behar du, ez da? Azken galdera bat? Kaixo, zorionak filmagatik. Aktorei galdera bat iruditzen zait
oso lan hona egin duzuela, uste dut. Nolakoa izan zen elkarrekin lan egitea, eta neskekin, ze badirudi kimika handia dagoela, ez, nesken artean. Amaia aurkikuntza bat izan zen, entsegatzen hasi ginen, eta erraza gertatu zen. Lehen aipatu du berak, nik uste dut leku beretik lan egin genuela, elkarri entzun eta gauzak sor daitezela unean bertan, egoera horretan bertan. Aurkitzen duzunean emakume aktore bat hortxe dagoena, arnas hartzen duena, begiradarekin bibratzea lortzen duena, edo hitzarekin, soinuarekin, musikarekin eta egia esan lan magnetiko bat izan zen. Geruza kentzen joan ginen, pertsonaia hauetatik, eta sakontzen joan ginen, gero eta gehiago sakondu genuen, eta privilegio handi bat izan zen, elkar ezagutzen joatea. Naiz eta hor muga batzuk zeuden, elkarrengana hurbiltzeko aukera izan genuen, tentsioa sortzen joaten da, ez dakizu nor ari den nor seduzitzen, eta hor nahasketa moduko bat sortzen da, nire pertsonaia erortzen ari da, hasten da, ez da, hor lurrera luzen zituzten horiek hausten zijoa zen, berak bere papera egiten zuen, ni deskokatzen joateko, ez plazera handia izan da, espero dute oso ibilbide luze ederra izango duela, ze aktore bikaina da, eta oso lankide ona, eskerrik asko, ze ilusio egiten didan, ze poza. Nik uste dute lana etxetik ondo eginda datorrean hori gartzen dela, eta Alexen kasuan hori gertatzen da. Elkar ezagutu genuen unean hor eraikitze bate egon zen, gauza txiki batzuk eranztea falta zen, elkar ezagutzea, hori guztia ixten amaitzeko. Berak esan du, bakoitzak berea zeukan eta gero hori amankomunan jartzean zen, bateratzea zen, eta gure arteko begiratuak, esaten du, ezta? Elkar ikusi eta gauza gertatzen dira, ez? Ezer esan behar izan gabe. Eta hori plazera handia da. Zoragarria izan da. Ikaragarri gozatu dut. Naiz eta Alexekin egiten genituen eszenak oso tentsioz beteak izan, asko gozatu dugu. Azkenean, sedukzio joku horretan ezakizu, ez? Egoera surrealista horretan ezakigu nork zein seduzitzen duen. Une batean anak esaten du epailea ederra dela, lurrera erortzen ari da, ez da? Hor badago erakarpen eta aldi berean gorrotoa, sexuala eta mentala. Hori uste dut lortu dugula eta filmean ikusten dela. Eta esango nuke hori datorrela elkarri ikustetik, elkarri entzutetik eta gauza pasatzen uste horretatik. Eta Pablo horretan oso libre utzi gaitu, oso aske, ez? Grabatzen hasten zen, 1000 ordu grabatu eta behar bada une jakin batean isiltasuna zegoen, ezer gertatzen zen isiltasuna, baina gero alako batean ez? Gero nesken artean, asko entzatu dugu, barre asko egin dugu, filmaketa barruan, kanpoan lagun egin gara, lagun bihurtu gara, eta, uste dut Pablok hori nahi zuela, ez garrantzitsua zen entzeguetan, tontakeriak egitea, kantatzea, dantzatzea, zerbait hartzera joatea, elkarrekin gozatzea. Eta esango nuke hori gako nagusi bat izan da, gero filmean ikusten dena ikusteko, ez nolako lotura dagoen eska horien artean. Lagunak dira, bizitza osoan elkarrekin daramate, eta, guk urtebete lehenago ezagutu genuen elkar, batzuk gutxiago. Baina uste dut hori ikusten dela, ze egia da benetan lortu dugula lagun izatea. Eta, zoragarria izan da beraiekin filmatzea ere, pertsona zoragarria dira, Alex ere bai, eta nik uste dut hori antzematen dela. Eta talde bat jende honek osatzen duenean, hori filmean ikusten da.
Alexi ikusten zaio, ez? Filmean nola dagoen, ez? Goi mailako. Lehen sorginen kontuari buruz ez dizut erantzun. Badaukagu oinarri kulturala. Sorginak erreferente dira guretzat. Zer da? Sorgin izatea, gustatuko litzateke denak sorgin izatea, emakumeak eta gizonak, zer da? Nahi duzunan egitea, inori kalterek egin gabe, bueno, gustatuko litzaidake mundua sorginez beteta egotea. Bueno, espero dezagun horrela izatea. Bai, hor utziko dugu, mila esker guztioi.